abertzaleak indarkeria matxista kasuen kudeaketarako osatu duen barne protokoloaren aurkezpena izan da. Protokolo hau eta osatu dugun tresna hau ez da kasualidadea, ibilbide baten ondorio da, eta ibilbide horretan ikustu dut bi ardatz ezinbesteko izan direla, bai. Batetik, mugimendu feministak berak egin duen ibilbidea, bai, justizia feministaren eta justizia reparatzaile baten ikuspuntutik, eta bestetik gure bilakaera bera eta gure kontzientzia hartze bat, bai. Horrek eraman gaitu tresna berri bat sortzera, nolabait ere koherentzian eta kolektibitatean oinarritu nahi duen tresna bat, ba nolabait ere prozesu eraldatzaile eta erreparatzaileak garatzea helburu duena. Protokolo honek egiten duen ekarpena niretzako nolabait foko indarkeria matxistan jartzen dula eta ez indarkeria sexistan, ez? Eta hori, oan dela goi urteko protokolarekin alteratuta, aurrera pauso kualitatibo eta oso potente bat, ez? Eta gero usten dute protokolo honek alibidetzen dula, aipatu dan bezala, protokoloaren irakurritan bertan formakuntza bat, eta baitare kontzientzia hartze bat, ez? Eta nik uste, olako protokoloak eta bar martxan jartzen dira, uste, bakigula eta argi daukagula nondik abiatzen dira, zeintzun beharretatik, ez? Azkenean, nolabait privilegiatuak ez dian subjektutatik, kasuntan emakumeen aldetik hasten dira, baina uste dut beharrezkoa dela gizon, batez ere cis gizon eta heterosexualak ardurak hartzen hastea. Ba, nik igual hirugako aipatuko nituzke, lehenengoa indarkeria matxista integraltasunean ulertzen duela, ez? Eta egunerokotasunean naturalizatu dauden, ez? Bileretako erasoetatik, kasularrien eta ara, kasu guztiak barne biltzen dituela eta gainera kontutan hartzen ditu, ez? Testu inguruko elementu batzuk, maiztasuna iraupena edo bestelako elementu batzuk eta tartean egon daitezkeen bestelako botere harremanak ere, guzti hori hartu behar da kontutan eta barne biltzen du. Beste ekarpen oso garrantzitsua da ardura kolektiboarena, ez? Iruki bat planteatzen da hiruertinekin, ez? Eta erasoa jasan duen pertsona eta erasoa egin duen pertsona zain komunitate bat ere badagoela ulertzen da, ez? Komunitate baten baitan ematen da eta zuzean horrela egiten du eta ardura ere kolektiboa izan behar du eta horretarako bitartekoak hartzen dira, egitura bat behar da eta baliabide humano, energetiko eta ekonomikoak, ez? Hori bermatzen du. Eta azkeneko bat, eta igual dena barne biltzen duela da, paradigma edo filosofia aldaketa bat planteatzen duela, ez? Justizia eredu feminista bat eruntz jonai duen protokolo bat da, badakigulak hon justizia eredu punitiboa eta patriarkala ez digula balio, askotan salak eta judizialek ez dutela ez minarre baratzen, ez berriz alteratze bat bermatzen, eta hau beste bide berri bat iritziko apostu bat da, ez? Protokolo honek zerbait ematen badu da, nire ustez ibilbide horri bat markatzen duela, norabide bat, eta ez bakarrik norabidea, baizik eta konkretuan ere sartzen dela, ez? Batzutan protokoloetan kasuistika pila bat daude, oso zaila da heltzea, oso zaila da justo konektatzea, paperean jartzen duena errealitatearekin, ez? Eta nik uste errealitatea askoz jaitsiago dagoela igual lehen erabiltzen zen protokoloa baino, eta uste dut klabe batzuk ematen dituela. Eta bestela ere, azpimarratuko nuke nolabait, protokolo honek ematen duena dela bi klabe horiek, ez, lehen aipatu direnak. Klabe erreparatzailea eta klabe eraldatzailea. Hau da, hau kasu isolatu moduan ezin dugula ulertu ematen diren indarkeria matxista kasuak, gu ere horren parte garela, antolakundak ere horren parte direla, eta gizartearen parte garen heinean indarkeria matxistak estrukturalki ere guri ere eragiten digula, ez. Gu batez ere antzeko esperientziak bizi izan ditugu herrigintzan edo herri mugimenduetan eta oso argiki ikusten du protokoloak eta batez ere protokoloak sortzeko prozesuak oso baliagarriak diela gai honen inguruan edo eraso matxisten inguruan kudeaketan aritzeko edo prebentzioan aritzeko gure begiradak
berpentsatzeko, aktualizatzeko, gai batzuen inguruan eztabaidatzeko, ez? Eta murgiltzeko aukera bat diela, ez? Paper utz batetik aratagoko zerbait. Nolabait ere protokoloa bera eraikitzeko prozesua oso garrantzitsua dela. Ze prozesu hori bada prebentzio prozesu bat, ez? Nolabait ari gara, ez? Ero, ari dira, ez? Gai horren inguruan eztabaidatzen pertsona asko eta horrek aukera ematen du, bueno, ba gerora gertatu daitezkeen gauza batzuen aurrerantzen nolako jarrera izan beharko dugun argiago izatea. Protokolo horietan jartzen dena gero aurrera eramateko ba guztiz beharrezkoa dela, giza baliabideak, dirua, espazioa eta denbora eskaintzea, ez?